Egunon, guztiei eta eskerrik asko, etortzagaitik. Arratek esan duen moduan, herrietako batzordeek izena emateko epea urtarriaren bukaeran hasi zen eta apirilaren 8 arte egongo da irekita. Hainbat herrik eman dute parte dagoeneko euskaraldia.eus webgunean, hor bertan dagoen formulario horren bitartez, eta orain arte esan behar da, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako herriak daudela, izena eman dutenen artean, baina egia da Ipar Euskal Herriko zenbait herritan ere lanean ari dira jadanik eta euskaraldia martxan jartzeko asmoarekin dabiltzatela. Badakigu beste hainbat herrietan ere herri askotan ari direla lanean, oraindik izena eman ezarren. Eta batzordeak sortzen ari dira eta euskaraldia tokian tokiko egoera hoietara egokitzen. Euskaraldia gauzatuko duten herrien artean, azken 2 urteetan aktibazio ekimenak egin dituztenak ere badaude, eta guk herri hoietan nahi duguna da elkar lana eta aktibazioa eta horren inguruko dinamikak sortzea eta garatzea. Arratek esan du, euskaraldia ariketa soziala da, eta ariketa praktiko baten bueltan, erabileran eragiteko aukera paregabea daukagu, dudabarik. Animatzen ditugu beraz udalak, gizarte eragileak, ariketa sozial honetan parte hartu dezaten, eta behin da berriz dinogu herritarren ohituretan eragiteko era guztietako entitate eta erakundeek badugula zerregin handia, ez? Eta euskaraldiak nahi duela horretan lagundu, hizkuntza ohitura horiek aldatzea zaila dalako, ez da bat ere erreza eta dana beharko da, ez? Inertzia horiek apurtu ahal izateko. Badakigu bestalde batetik herri guztien, herri bakoitzeko realitatea erabat desberdina dela, bai egoera soziolinguistikoari dagokionez eta baita erakundeen arteko elkarlan tradizioari dagokionez ere, ez da. Orduan, behin da berriz dinogu aukera paregabea dela, lehendik datozen dinamika horietan sakontzeko, aukera badaukagu, eta elkarlan dinamika berriak ere abiatzeko, ez? Horri ere garrantzi ikaragarria ematen diogu. Herri bakoitza gainera, bere errealitatetik, bere irakurri behar du, zein da egoera, eta horren araberako euskaraldia egin. Proposamena herrietan bertan erabakiko da eta horrela izan behar du. Guk adibide moduan, prentzaurreko honetara herri bi ekarri ditugu, euren esperientzia eta kontatzeko, eta Arrigorriagako ordezkariak eta Zarautzeko ordezkariak ditugu, eta eurei hitza eman aurretik, Arratek esan duen moduan, ikerketa bat egongo dela, esperientzia hau guztia ikertzeko eta benetan ikusteko hizkuntza ohituretan eta ze eragin eduki duen programa honek eta lan ildo honetan biherredetzi aldaketak egin behar diren edo hortik abiatzeko, ez? Ikerketa eta berrikuntza guretzako ezinbestekoak dira eta ikerketa serio bat egingo dela, beraz.